Lagunak ziste Jamuntxo eta Emeritz. Lana utzi eta elgarrekin etxalde baten hartzea erabaki duzue. Proiektua zehazten ari ziste. Jamuntxo hasita Iluna Bertsu zortziko handian. Lana utzita orai etxera, itzultzen gira lanera. Lurra irauli eta haziak, primaveran ereitera. Emeritz hortan duzu gostua, zoaz horren egiterat. Nere aldetik beteko ditut, bakarrendako papera. Biak enpresa buru batean, zenbat denbora igaro. Orain etxalde bat plantatzea, etzaut iduri arraro. Neretzat lurra utzia duzu, tazuk paperak nahiago. Ez dakit bitan Jamuntxo lagun, norentzat den lan gehiago. Bien ajean enia zailena, eta ez zaitez agitu. Zenbakiak eta legeak behar, bezala behar mugitu. Bainan utzazu, hoi ene esku, tazu kanpoan aritu. Hola bederen nik egin lanak, emaitzak emanen ditu. Beraz paperak egin beharko, Europarako engoitik. Nik lurra askoz nahiago baitut, ez dut hortako gogorik. Baina egoera honek Jamuntxo, zer pentsatua eman dit. Gaur egun uzta ezin da bildu, haziak ere inez soilik. Ikusten zaitut lan horrendako, itxaropenez beteta. Bakotxak duen gustua aldiz, behar dugu errespeta.
Arteko gaeka, kanpoko eta barneko lanen, artean atxeman oreka. Beti gabiltza biok ekoizpen biologikoen eske, guk bide horri ekin beharko, naiz pilatu hainbat neke. Bruselasentzat ordea mila, paper behar dira bete, pentze batean egun bat behin.